Askotan ekoizleak ez gara enteratzen ETB noiz botatzen du, ez dute abiso ematen. Uste dut ez dutela bota bain ikanen. Bere sistema amortizazio, inversio lio bat ez dut ulertu. Eta, bueno, Kanal Surren bai. Gabonetan. Bai, Picardia esan dugu espainola dala. Hemen gizajoa beha. Oso aktuala da, pelikula. Joder, baina noain... Perikoa zabaldu bestik ez da, Baina humorerik gabe iten dute, baina. Humorerik gabe. Garai batean, pikardeska hori jode bat zeukan bere, xarma. Ez que orain ja, bihurtu dira lapurrak zuzenak. Ez, disimuloik gabe. Bueno, politikoki igual guztiz korrektuare ez da. Hala, bigarrengo irakurketan badak politikoki korrektua, baina, bueno, hemen denbora guztia da, elkarri nork egingo haundila gua, ez da. Matza, badauzka, bueno, hemen agartzuta, utxuari saltu egin azalatzi bertatik azita. Hainbeste alukeri indizkio eta azkenean esan dio saltu egin dezala putzu bat eiteko eta garo, ez dio esaten postia dala, ez da gara postia jatzen. Denbora guztian maila horretatik. Orduan, bueno, guztiz politiko korrektuare ez da, bigarrengo irakurketan bai. Bueno, azkenean, harremanak, giza harremanak agertzen dialako, ez da. Eta pikardiaren atzetikan, beti agertzen dialako gizatasuna ere, ez da. Gero, anekdota bezala eta nik hipokresia hori, Disney Channel, presegoen erosteko kondizio batekin, kendu elemento religiosoak, dice, bueno, vale, eskerrik asko, Disney Channel. Kendu elemento religiosoak, hemen ez da posible. Ez, baina galdera da, absurdu da. Hipokresia horretan. Erligioa, hemen dago hiltzatuta, ez da. Hau, 16. mendia da, 1500, eta erligioaren konzezioa 16. mendikoa da, ez? Gaur dauzkan problema guztiak, elizaren anakronismo guztiak, bueno, hemendik anazten dira, ez, hemendik ulertu behar dituzu, ez da. Bestela zinezkoa da. Gaur esaten duen laikotasuna, eta tipo bat gonakin, emakume ez diotena sarrera ematen, gizartearen bilakaera kontzat hartzen ez ditunak, eta mundik handator erokei hau. Bueno, hemendik ulertzen duzu, eta ez duzu, jaunda jabe baldin badia, eta gizartearen egitura, erligioaren ikuspietik antolatua baldin badago, bueno, ezin da ulertu, ez? Claro, zuk hori kentzen badiozu, faktore hori, utxean geratzen zehaz. Absurda dela da, bueno, ulergarria ez dena da, gaur elizaren funtzioa, ez? Aitatzen hori nahi du, pixkat, ez? 8. mendea ekartzeten 16. mendetikan, erligioa, ez? Garo, olako bat, bere garaian kokatua, kendu jozu elementu erligiosu bat, bueno, bere muinak entzen jozu, ez da.